espetxe guztietan, ez, ba, konpartitzen direla elementu amankomunak, ba, preso egonda eta emakume preso izan da, ba, ba, bueno, zapalkuntza bikoitz hori jasaten dugunak eta elementu batzuk, ba, han edo hemen, ba, nahiko modu orokorrean jasotzen ditugunak. Patriarkatuak emakumea isolatzen badu, isolatzen gaitu espazio askotatik, uste dut espetxean are isolatuagoak bizi garela. Se penaliza sobre todo el que nos hayamos salido de los roles que nos marca la sociedad, ¿no? Y cuanto más en el caso de las mujeres, que en un momento dado hemos o mantenemos un papel activo como sujeto político activo en el conflicto que nos enfrenta con los estados español y francés. Espetxeak ez duela kontsideratzen emakumea militante politiko bat, ez? Orduan sartzen zaren espetxean lehenengo oina jartzen duzu momentutik, espetxeak ez du espero zure reakzio bat, ba, borroka ikuspegi batetatik, ez? Hori ere nabaritzen zan, aiz janskerarekin arazo piloa jartzen dizkigute, minigona oso motza bada, txabolora bueltan oso motza delako, tirante dun kamiseta oso tirante txikiak baditu buelta ez duzulako, eta bidez jaskerarekin ba, jasarpen handia dago emakumeen esparruan, gizonen espetzetan ez dakit, baina behintzate emakumeetan oso zainduta dago historia hori, lotuta azkenean ba, ez, gure jasteko eta gure gorputza bizitzeko askatasun horrekin, eta bueno, hor ere bronka handiak izan genituen, eta ba, bueno, euskaldunak horrela garelako pizkan nahi genuena patioan ere jartzen ginen bikinian, eta kriston bronkak izaten genituen, eskandalizatzen genituen horre txakur guztiak. A las mujeres se nos impone un castigo con tintes moralizadores, mitad entre castigo y pecado. Komentatuko nuke be bai, nola espetxea den emakume honak ba, sortzeko tailer erraldoi bat, edo bueno, nolabait bidea galdu duen emakumea berriro emakume hon izatera bideratzen duena. Oso arautua dago, harreman sexualak ematen duelako bakarrik izan ditzakegula bizgeletan. Harreman afektibo sexualak bizitzeko ia ezintasun osoa, jakingo duzuen bezala, Frantzian ez dago bisabizik, ez intimoa, ez inolako modukoa, bisitak daude bakarrik, eta egia bada ere, bisita horietan kristalik ez dagoela, bada lokutorio txiki bat, ba, Espainian ezagutzen ditugun lokutorioak bezala, nuntzakurrak daude, ba, minutuero ronda egiten zure atzetik, ez? Emakumeon sexualitatea ukatua dago, zeldetan gaudenean, ez daukagu lako, ez daukagu intimidaderik ere, ba, gure gorputzen inguruko, ezakit, gure gorputzaien jabe izateko, ez daukagu lasai masturbatzeko aukerarik, direla rekuentoak, direla egiten dituzten revisio ezberdinak, ez? Eta zeldak beti baditu leiatila txiki batzuk ireki eta itxi daitezkenak, orduan ez bada eskutuan edo txoko batean ba, egiten duzula, ez? Eta horretarako ere bai, egon behar zara oso ba, zure buruarekin emakume bezala aldunduta, eta gainera uste dut, ba, ez? Espetxea sistema bezala emakumea aniklatu egiten duela. Hori oso kuriosoa da, mutilek ere egoera berdina bizitzen dute, baina kontatzen dutenagatik mutilen bizitetan txakurrak ez dira pasatzen, eta orduan mutilei uzten diete harreman sexualak izaten horrek beraien agresibitatea baretzen duelako, ez? Emakumeen kasuan bizitetan daukagu zelatatzen gaituzte askoz gehiago, zen aurdun geratzen garenak emakumea gara. Eta horrek koste bat suposatzen dio estatu frantzesari, ba, emakumea orduan eraman bazaituzte, ez? Ba, hemen modulora horrek beraientzako da karga bat. La cárcel como instrumento del Estado es un importante agente transmisor de los valores heteropatriarcales. Ni las leyes ni el derecho ha sido igual para las mujeres. Kontua da, espetxeak direla nolabait ba, gizonek eta gizonentzat eraikitako espazioak, ez? Orduan
normalean espetxe gehiena mistoa dira, gizonek daukate espazio gehiena eta emakumeak egoten dira eta egoten gara modulo bakar batean sartuta eta nola, ba, gizonen eta emakumeak elkarrezin ikustea sustatu egiten denez, ba, horrek zer eragin dauka, ba, emakumeak egotea moduluan sartuta, ezin atera, ba, gizonek daukatelako espazioaren, azkenean, espazioaren kontrol osoa, ez? Esan dezakegu moduloetatik edo ibiltzen garenean, gizonek ikusten gaituzte, bueno, nik askotan esan dut, ba, haiek izaten gila tximinoak bezala, ez? Gu haien bazka izango bagina bezala, orduan, ez dakit egiten duten banatu justifikatzeko, ez? Gizonen desio, goze hori eta orduan emakumeak horren foko izaten gara eta emakume asexualak nahi dituzte espetzean preso batzuekin hitz egiten eta holan ba askotan hitz egiten da ia, ez? Dildo bezala edo jostailu batzuk sortu dituzten edo ez dituzten sortu, baina bada debekatua dagoen zerbait. Zan oso puritanoak dira, oso nazkagarria dira zentzu horretan. Adibidez, nola etortzen diren kanpotik askotan mojak izaten direnak eta ba josi, punto de cruz, gantzillo, horrelako moduluak edo tailerrak ematera etortzen dira edo formajuntza akademikoagoari begira normalean bueno, emakume preso politikoak aukera gutxi izaten du horretarako, baina egoten direnak izaten dira pelukeria edo zukalde edo horrelako tailerrak. Pornografia izatea espetzean, gizonen espetzean bultzatzen zan, eta beraz, ba, erosi altzen ditun gauzak, inkluso telebistan, ba, eskaintzen zieten, eta emakumen kasuan guztiz debekatua genuen. Desio sexuala edozein momentutan piztu daiteke eta edonorekin, baina espetxean hori gauzatzea oso zaila da, kontrolatua gaudelako, oso politikoen kasuan, ez? Ba, gure gain jarraipen bat egiten dutelako, eta gero ezin duzulako erabaki ba, moduloko edozein emakumerekin musu bat ematea edo, oza, ez dakit, edo inkluso zure kide batekin, ez? Lo egin alizatea edo ligatu alizatea, liatzea, ezin delako erabaki non egon eta zer egin nahi den momentuan. Ba, bueno, momentu batean pixkat arrotu ginen emakume batzuk eta espetzeko zuzendariekin ere komentatu, bueno, zergatik horrelako ezberdintasuna, zer genuen emakumeak ezberdin ba sexualitateari lotutako ba elementuak ez jasotzeko, materiala ez jasotzeko, ba ez zeukaten erantzunik, ez egoen erantzunik, gorri jartzen ziren arduradunak eta nolabait borroka jarrera bat hartzen duzu momentuan, ba horrek badakar zigor bat, ez? Eta normalean zigorra izaten dela handiagoa emakume baldin bazara, gizon bazara baino, ez? Zentzu horretan, horregatik, ez? Emakumea beti suposatzen zaiolako askotan, ez? Eta zu zergatik zaude hemen, ba norbaitek engainatu zaitu, zure senarra, zure mutila, zure baina zu ez zara benetan militante politiko bat, ez? Orduan horrek zer ekartzen du, ez? Ba, ikusten da, adibidez emakumeen kasuan, euskal preso politikoen kasuan, ba, badaudela 43tik 13 bakartuak, ez? Adibidez. Eta gainera horrek ere gaitzak ere bai, sexualitatea askatasunez edo nahi dugun bezala bizi ez dugunean, gure buruetan, ez dakit, karga edo kulpa sentsazio bat bizitzera, espetxeak emakume bezala ba, sentiarazten gaituen guzti horregatik, ez? Aurrera ikusten da nola badago ba, bizipen ezberdin bat eta ikuspegi ezberdin bat, ba, gizonek behar dute pornografia, behar dute sexualitatea, ondo etortzen zai espetxean ere, eta emakumeak gara sexualak ez dugu behar, ez? Ba, garelako, ba, espetxean ere izan behar geralako emakume zintzoak, lasaiak eta guzti hori, ez? Bueno, pues, emakume txarra zara, bidean galdu zara, eta zure bidea berriro topatzeko, ba, zure feminitatearekin eta zure emakume honen rolekin behar aurkitu behar duzu behar zara, ez? Eta, ba, bueno, bidera bueltatu edo, ez? Horrelako gauzak borroka txikiak ziren guretzako, gure gorputza, gure sexualitatearen inguruan, ba, eskubide horiek ere aldarrikatu eta lantzeko, eta hori.